Zure azarreak hobeto daramatzazu? Bai, hobeto. Sekretua dauka gordeta, lagunekin batera, arkaderen boterak ezagutuko ditu. Bauera, ikusiko duzu, nondik datorren, ezatzen gainbera, joan oreka, erronka berriak. Ezatzen gainbera, joan oreka, erronka berriak. Lagunekin batera, arkaderen boterak ezagutuko ditu. Eta pazientzia? Nire trukoa erabili duzu? Bat, bi, hamar! Bai, oso ona. Eta zer modu zure lagunekin? Barkatu, kendu paretik mesedez. Tentsio giroa sentu nahi dugu. Bai, dena ondo. Araia, gogoratu hau, gune seguru bat dela. Badakit, larrialditako eskaierak daude eta guzti. Badakizu zergatik zauden hemen. Nire amak ez dakilako zertan gastatu dirua. Ez, zure gurasoak banantzen ari direlako. Eta realitate hori onartzera lagundu nahi dizugulako. Jon hartu dut. Bestei nahi baduzu bai, baina zure buruari ezin diozu ezurrik esan. Araia, zerua berdea da. Ah, bai! Ara, Ordua bukatu zaigu. Zure trampek ez desatela maite zaituzten pertsonek bere bizitzetatik baneatzea. Araia, zer modu psikologoarekin? Ez dira beto! Zer? Zer k***? Baina nola gendute dago, osea, ke... Wiki! Osea, keko, txatu, kuri, biki, patsuka, ratakaka! Kiriko, kukukuku, bikikika! Txikaro, pitak, txikudu, puri, bikikitxu! Eszena honen bortizkeriaren aurrean, Obedela Mendiolagoitia txokolatearen inguruko dokumental bat proiektatzea erabaki dugu. Abar, eskamutilok, zezan genezake Mendiolagoitia txokolatearen inguruan, eta bere ezaugarri zendagarrien inguruan. Beno, txokolatea, ez da? Mendiolagoiti txokolatea, zentizazu pralina zure hor espatalan txeitek. Hau da, gure txokolatea! hilabete bat baneatuta. Zerbait pentsatu beharra daukat. Ez, oso 2000koa da hori. Ez, hori okerragoa da. Zera dezaket baina kentzeko? Hilabete bat baneatuta trampa minimo bat egitegatik.
Zure trampek ez desatela maite zaituzten pertsonek beren bizitzetatik baneatzea. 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 bizitzetatik baneatzea. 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 Isoia! Beren bizitzetatik baneatzea. Zu ere bai, Patxi? Tu kuoke filimi? Guzti hau nire erruz gertatu da, eta nik konponduko dut. Jauna, zerbait esan behar dizut. Wow. Zergatik aldatu dira argiak? Erabiltzaile berri bat agertu da. Asmatu norden.